sutan jartzean probatutzen da nolakoa dan eltzia, pues hori gertatu zaie Ruenen. Hau da, sua hasten dira lerketak, goizeko bostak eta laurdenetan, jendea ari da entzuten lerketa horiek eta ikusten, bueno, argazkia dira harrigarri, osea, garrak, noski, produktu petrokimikoak hasten direnean erretzen, sekulako garrak, sekulako usaia, ke oso bortitza eta bar, eta autoridadeak hasten dira lehendabiziko alarmak hasten dira jotzen, sirenak eta goizeko 7ak pasata gero. Ez dago proportziorik dagoen arriskuaren eta dagoen mekanismoaren artean.